bandera gorria astinduko du orain Itsasoko epaileak. Badoaz, hasi dira lanean beraz emakumeak. Euskotren ligaren laugarren jardunaldia mentxe da, gogoratu Biluze eta Ziaboga bakarra dela Euskotren ligan emakumeentzat. Itsasmila bat eta erdi hori da egin beharreko lana, 20. segunduaren zain, hor da Kantabriako ontzia, San Jose 12. 20. segundua bete da, irtera baliozkoa da eta iadanik hortxe dira Galizia eta Kantabria hasierako txampa horretan, lehen minutu erdian, zertxo baita aurreratuik. Baina noski hau hasi besterik ez da egin, bixi-bixi ebentxe ditugu hasierako lanetan, lau traineruak eta erronka hemen argi dago Galiziarrentzat bigarren garaipena lortzea dela eta sailkapen nagusian Gipuzkoaren parean. Galiziarrak beren aukera batetik etxean eta bestea jakinik taldea zertxo bate berosio gotzegola Getaria Tolosa baino beraien helburu hori da, ez? Eta ben batek puntuak hartzea, bestiak ez galtzea eta gaurko honetan magian hori aterako dira sailkapenean puntu berdinketakin, ez? Baita ere Kristina Korta, Jose Luis Kortaren alabetako bat zenazko dugu, eta hortxe aita alde batean lanean, eta alaba Bizkaiko ordezkaritzan hor da. Aipatu behar da gainera Bizkaiko selekzio honetan. Eta antzematen da. Jadanik orain 8 segundoko atzerapenarekin dira. Aurretik Gipuzkoa, Galizia segundo batera, Bizkaia bostera eta Kantabria 8 da. Eta ikusten da hor gogor eta goguakin Galiziarrak atera idela, ez? Gipuzkoako selekzioaren ordezkaritzari aste honetan, Zumaiako ordezkaritzari irabazi beharreko kuadrilla delako Galiziarrena. Baina, estropadak jokatu egin behar dira, eta momentuz behintzat hortxe da ustekabekoa Galiziarrentzat. Ikusiko dugu gero lanak amaitzen direnean, Ziabogaren ostean, zer gertatzen den. Baina hortxe da tartea. 2 segundo, Bizkaia txukun, ongi eusten, 7-8 segundora, eta Kantabria 12 segunduko atzerapenarekin. Argi antzematen da baita ere, neskentzat itsasoa bare dagoenean, asko aldatzen dela estropada baserri. Atzo baldintza, itsas baldintzak ona ziren, baino haizeakin oso zikindu egiten zuen, ez? Arraunean, geroztik gero ondo beha jendeakin izketan hori, ez? Zure erritmo apurtzaile estropadoitakoa zen, ez? Momentu batetik beste haize bolara hundila, arrauna bai uretik, baino gero beste arraunka dartzeko garaian, kosta egiten zen bere lekure eramatea, eta horre indarra gehiago egin bertzen hortan gehutzunea zegoen, xamurro joten zen, eta hor desoreka horretan ritmotik kanpo bezala ibiltzen zinean, oso deseroso, eta horre arazoak horre sortzen zituen, ez? Eta gaur alderantziz, geldi dago dena, urak hilak badaude bezala, haize tantarik ere ez. Igerilekua baliz bezala. Haize tantarik ere ez, eta nik uste, hauek urte gutxi damara mazkitea arraunean, eta baldintza hauetan hobeto, ez? Eta Gipuzkoarra ikusi behar baina, Ziaboga hone ematea lortzen badute, segundo bat 2 Galizian aurretik, agian beren egun honoitako izan daiteke, ez? Hor dute aukera, hasi dira maniobra egiten, Gipuzkoarrak laugarren kaletik, Galiziarrak lehen kaletik. Gipuzkoarren maniobra nahiko irekia, baserri? Zabaldu indira pixka bat, eta ikusten da alderantziz lehenengo kaletikan Galiziarrak eta popa hortxe, pare-parian. Irteeran orain nahiko parekatuak eta uste dut ontzia zuzentzerakoan Galiziarrak behar bada hobetu ibili direla, baina tira. Denborak hemen ditugu beraz, 5 eta 19 Galiziarrentzat, Gipuzkoarrentzat, 5 eta 20 Galiziarrentzat, Bizkaia 10 segunduko atzerapenarekin eta Kantabria 12 segunduko atzerapenarekin. Baina, maniobra ostean, Gipuzkoa eta Galizia pare-parean ditugu orain. Bizkaia atzerago 14 segundora, Kantabria 19. Zer gertatu da beraz, Gipuzkoarrek zuten abantaila hori, maniobra horretan jan egin dutela Galiziarrek. Baina, hortxe dira errekuperatu nahian Gipuzkoarrak,
parean, berriro segundu bat adierazten digu GPS-ak Gipuzkoarren alde. Hemen da berriro maniobra. Han ikusten dugu oiko aldean. Aurrekoa beranduegi, arrauna sartuta, hor ikusi da. Nola zabaltzen dien eta horre sarrerako segundu hori hobeto galdu egiten dute. Maniobra. Eta popa gehiago hori, pare-parean, Gipuzkoarra zertxo bat aurreago eta hori da, horren ondorioa, segundo bat, denbora berdina orain 0 ematen diote, ez bateri eta ez bestearen alde, eta Gipuzkoarra horrei eutzi behar diote eta horri ikusi behar da, ez gero azkeneko zati hortan, horre nekea gailentzen hasten den hortan, ze talde hobeki moldatzen denez. Behar bada koordinazio ere bai, ez da, behar bada Nagore Osoro patroiak oio egingo zuen, baina agian bate daki Natalia Diaz aurreko lanetan da, edo behar bada entzunez, edo berak uste baino beranduxiago bintzat arrauntxik ezertuta kosta egin zaio. Baina, hortxe dira burrukan. Galizia orain estropadaren buruan da, Gipuzkoa segundu bakar batera, Bizkaia 16, Kantabria 23, burruka espero zitekeen moduan, Galizia eta Gipuzkoaren artean dugu. Hemen Bigoko itxasadarrean, Afamo bandera da jokoan, Moañan gara eta Alzheimerrekin lanean hor burrukan ari direnen aldeko elkartea da Afamo eta hori da gaur jokoan den bandera. Baina Moañan gara, hain zuzen atzoko estropada eremuan atzoko arazoak alde batetara utzita, balizekin gora berarik ez eta gaur bai dena txukun atzo ustekabean erlojupeko estropada egin behar izan zelako. Momentuz beraz Galizia orain estropadaren buruan, Gipuzkoa 2 segundora, Bizkaia 18, Kantabria 26 eta hortxe dira Gipuzkoarrak 3 segundo orain baserri poliki badirudi bigarren luze honetan Galiziarrak nagusitzen ari direla. Eta ikusi da horre Galizia 35 paladara, Gipuzkoa zertxio bat palada bat gehiago, ikusten da palada bat bi, hauek askartzio bat orte, agian hori, harrapatu nahieko buru jate horrekin, agian bizitu egin dute pixka bat, ikusin berberen arraunkera eta nola den, baina horre ez daude amurre mateko eta Gipuzkoako neskak eutzi egin nahi diote, 3-4 segundo atzetik markatzen du GPS-ak eta horrei buelta eman agian, ez? Ontzi bateko errenta, Galiziak. Gogoratu Galiziako selekzioa 3 kluben elkarlanaren ondorioa dela eta iazko demoralditik aurten gora, klub bat falta dela eta haien lekua, txapelaren lekua bueuk hartu duela. Hor barruan dira, joan zen demoraldian, estreineko demoraldian bezala baita ere, Meirakoak, Meira Moañako arraun elkartea da tiran bezala, eta Cabo da Cruzeko neskak ere bai. Galizian oso maila ona dute arraun elkarte hauek. Eta Galiziak errenta zabaldu egin du orain, 4 segundoko abantaila Galiziak Gipuzkoari, Bizkaia 23 dugu, Kantabria urrutiago, eta badirudi hause izango dela demoraldi honetan Euskotren Ligak izango duen ardatza. Galizia eta Gipuzkoa garaipenaren bila, Bizkaia 3. toki hori, babesten joan zen demoraldian bezala, eta iaz Katalunia izan zen azken tokian ibili zena, eta aurten Kantabriarrak ditugu haien lekua Maserri. Aldaketa hori da, Gipuzkoan ordezkaria ze talde den, horre baldintzatu dezake zailkapena, ikusi da orain arte jokatu ziren bi estropadak eta Getaria Tolosan partaidezakin beraiek Gipuzkoak irabazi zitula eta alderantziz gaurko hauainek amaitzeko dago, baino Zumaia Gipuzkoako ordezkari hauetan Galiziarrak pixka bat gailendu egin dira. 4 segundo orain, 4 segundoko tartea. Hor da diferentzia. Bizkaia 26, Kantabria 40. Itxasadar honetan, Bigoko itxasadarrean ditugun lan baldintza gaur, bikainak, haizeak ez du indarrik, utxean da, eta estropada goiti bere aldatu da. Atzoko egunetik gaurkora, naiz eta estropada ere errepikatu. Zer den natura, ez da, Baserri? Ez arratzaldian zen gaur guardian eta ez dago, itxas bestarrian dago brisa pixar hori da, pasiatzeko eta gogu ematen du noitakoa, eta nik uste eskaletan eta baldintza berdinetan arraun egiteko aukera, ez? Eta ja, iristear daude. Hemen dira azken txampan Galiziarrak, 5 segundoko errentarekin, hor nunbait helduko dira helmugara.
Garbi, Galizia nagusi beraz, afamo bandera Galiziarrentzat etxean zaleen aurrean, 11:08 Galiziarrentzat hartutako denbora, eta ia 7 segundu gehiago, 11:15, hemen da Bizkaia orain, Aiala Uribe Larrearen agindutara, bai, oraintxe amaitu dute bizkaitarrek, 28 segundo gehiago Bizkaiko zetokian orain Kantabria, amaitu dute Kantabriarrek ere, 57 segundu gehiago behar izan dituzte.